Denboraren giltza. Oianetatik, Brasilgo hondartzetatik, Ushuaiatik, Karabako, Sorginetxetik, Korreagako, Pasabidetik, Urederra, Iturburutik, Talaimendik, Makaretik, handik, astearen dema, ugitu behar horren giltza. Telefonoetan, ta bertan enkonpagara, leku horietan, nola ez gara ba egongo, orain etxean. Berri horren jatek jabe direnek komen dute da esan dako leku horiek guztiak sate jarri nahi dituzte telefonoetan ta bertan dekon bagara leku horietan. Nola ez gara ba egongo, ikastearen demaz, bidaiatzearenaz, arrota eskertua. Eskerrik asko.